Bueno, bueno, guztioi, eta mila esker ona etortzeagatik. Lehenik eta behin, Nafarroko foru eta udal hauteskundeetako datuak baloratu nahiko genituzke gaur. Eh Bildu, Hego Euskal Herria osoan emaitza paregabeak izan ditu. Eta Nafarroan izandako emaitza, zalantzarik gabe, emaitza historikoa izan da. Inoiz, baino jende gehiago eman dio babesa gure proiektuari. Gehiago izango ginela eta indar handiago izango genuela iragarri genuen eta horrela izan da. Emaitza hauek Nafarroako lehenengo indar munizipalista bezala egonkortzen gaituzte. Eta beste aldetik, Nafarroako parlamentuko hirugarren indar politikoa izatera pasatu gara. Hauek dira datuak. Naiz eta parte hartzea ia 5 puntu jaitsi da, 19.000 pertsona gutxiago bozkatu zuten, gu aurreko hauteskundetan baino ia 5.000 bozka gehiago lortu ditugu. Eskerrik asko Euskal Herria Bilduri babesa eman diote 45.478 lagunei. Orain, bi parlamentari gehiago izango gara, 7-9ra pasa gara. Eta udaletan ere aurrera egin dugu. Ia 79.000 bozka lortu ditugu. Aurreko hauteskundetan baino 1.300. Thank you.